Kaixo guztioi eta ongi etorri elkarrengandik ikasiz solasaldiaren saio berri batera. Gaurkoan ongizatea izango dugu hizpide, zehazki ongizatea lan munduan, eta horretarako 3 gonbidatu ditugu gurekin. Antje Tanor, giza baliabidetako aholkularitza zuzendaria da, ATE Pertsonaken. Miguel de Andrés, Hortelanos komunikazio eta marketing agentziako zuzendaria da. Eta Eider Etxebarria, ekintzaile soziala eta bizipoz zahartze aktiborako kooperatibaren sortzailetako bat da. Eskerrik asko hiruoi hemen gurekin egoteagatik eta ongi etorri. Hasi aurretik eskatuko dizuet mesedez zuen proiektua azaltzeko labur. Eider, hasi zaitezkezu mesedez. Noski. Eider naz eta bizipoz kooperatibatik nator, eta bizipozen pertsona nausixen alduntzea sustatzen dugu, eta horretarako sartzaro aktibo eta osasuntxoko proiektuak egiten ditugu udaletxeetan, elkarteetan eta enpresetan zuzenean jubilaziorako trantsizio programak. Miguel? Beno, ni Miguel naiz, Hortelanos komunikazio agentziatik nator. Eta esango nuke gure helburua dela gure bezeroen negozioa bultzatzea, ezta? Hainbat enpresekin eta instituzioekin egiten dugulan, eta batez ere digital arloan egiten dugulan. Antje eta zuen kasuan? Gure kasuan ATE Pertsonaketik egiten duguna da giza baliabide aholkularitzan, eta entitate publiko eta enpresa pribatuetan egiten duguna da pertsonekin zerikusia duen guztian lan. Izan daiteke lanpostuen balorazioak adibidez, edo zenbait ekintza edo programa jartzea martxan, beti ere arazoak gerta ez daitezen, beti. Bueno, ongizateaz lan munduan arituko gara, baina ez eren aurretik ongizatea nola ulertzen duzuen ulertzea uste garrantzitsua dela. Orduan, zure kasuan Antxeta, aipatu duzu nola egiten duzuen lan, nola ulertzen duzue ongizatea? Berez, ongizatea, hainbat pertsona hemen, hainbat iritzi ziurazki, kasi ziur. Niretzako ongizatea da, nahi duzun tokian, nahi duzuna egiten egotea, eta nahi duzun momentuan. Horrek ez nahi du, bizitzan zehar, behar desberdinak ditugula, lan munduari buruz eta beste hainbat gauzi buruz, eta momentuan behar duzuna izatea eta nahi duzun tokian egotea, ongizatea da niretzat. Hori da ongizatea, eta oreka hori lortzea ere ongizatea litzake, oreka bizitzan, oro har. Eider, zure kasuan, zer ezaugarri uste duzu barne biltzen dituela ongizate kontzeptuak? Bueno, lan mondura eruen da bai. Nire ustez ezen bida inguru bat individualki hasten jarraitzen duzun. Hau da, ni egote inguru baten, ni natorrela nire abileziekin eta nire kapazidadiekin, ez? Baina hortaz aparte gurot hasten jarraitu. Orduan, izen bida inguru bat hori titia permitiruten duztena, ez? Jarraitu ikasten, jarraitu hasten, eta nik ekartzen dutena ekarpenak itzen. Nik uste sorkuntza prozesu bat bebai dela ongizatea. Eta Antxetak esaten da nuetan, klaro, bakoitzak ulertzen da ongizatea, orduan nik uste zehose konstruktiboa izen bidala etengabe eta motifikatzen doien zerbait, zehose bizia. Miguel, zuen kasuan, nola ulertzen duzu ongizatea eta nola aplikatu duzue ongizatea ulertzeko modu hori zuen enpresan? Beno, niretzat kontzeptu gako bat dago horren inguru, eta hau da ongizatea eta askatasuna daukaten harremana, ezta? Ze azken finean nik uste dut oso estua dela, eta azken finean ongizateari buruz hitz egiten dugunean, azken finean askatasunari buruz hitz egiten dugu ere bai, ezta? Adibidez, nik agile bati galdetuko nioke ea libre sentitzen den, adibidez, idei bat proposatzeko, edo formakuntza bat egiteko, edo oporrak egun bat luzatzeko, edo bere ordutegiak moldatzeko, izan ere agian familia daukat edo seme-alaba bat ditu eta antolatu behar du bizitza konziliatzeko.
Eta nik uste dut hori dela gakoa, ezta? Eta gu ongizatea eta beraz askatasuna bultzatzeko saiatzen egiten duguna da, batez ere gure taldean konfidantza jartzea, eta alde batetik, eta gero beste aldetik saiatzen gara, bakoitza arduratzen dena bere egin beharrak aurrera ateratzeko, ezta? Bueno, esan dugu, iaia dagoela ongizatea ulertzeko pertsona adinez, baina guk ere gure bizitzako etaparen arabera eta egoeraren arabera, ze desberdintasun egon daitezke ongizate horretan edo lan munduko ongizate horretan bilatzen dugunean. Nik uste tortxe gauzak asko aldatu dela azken urteotan, pentsatu gure gurasoetan, ez? Haiek hasi zian lanean, normalean gurasoetariko bat zegoen lanean, eta normalean ere bizitza osorako hartzen zuen lan bat. Eta soldata horrekin familia guztiak jaten zuen, etxe bizitza ordaintzen zen, oporretan jaten ginen, dana, ez? Orduan, eurentzako ongizatea zan, hori danaz eskatu behar izatea. Eta gaur egun, ezinezkoa da, pertsona baten soldatakin familia oso bat jasanaraztea, ez dakit ez sartzen buruan. Orduan, ongizatea gaur egun igual da ere, komentatu ohi dudan, orekaren partaidetza bizitzan, ez? Oreka familia, lan mundu, kirol, lagun, guzti horren artean. Orduan, ongizate hori aldatu egiten da, baina ez bakarrik gazteetan, gu handitu edo sartu hala ere, gure beharrak ere ez dira berdinak. Ez da berdinak guk nahi genuena, ziurazki hasi ginean lan munduan, agian nahi genuen jan mundua, eta gero ez, nola, denbora pasa hala beste gauza batzuk, edo zure tokia ere topatzen duzun horretan. Nik uste aldatu dela asko eta oraindik aldatzeko ere, aldatzeke dago. Eta nik uste dut bai adin guztietan. Osea, ongizatea mantendu bidala prozesu guztietan, izan bidala zehose transversala, eta bai berdin da nun itzen duzun lan. Erakunde publiko baten, enpresa baten, elkarte baten, nahi duzun lekuan, baina nik uste dut bai erakunde elkarte, enpresetatik bai gauza asko enbidiela taldea zaintzeko, baina prozesu guztietan. Ez bakarrik igual, importantea da, perfil honek behar ditugu, eta erakarrengo ditugu, eta gero gure duguna talentu hau gure taldean mantendu, hori oso ondo dago, baina jendea nagusitzen doian ainean bebai, eta jubilazioa agertu dauko ainean bebai, prozesu horretan bebai mantentzea, mimatzea, eta kasu itxia bebai oso importantea dela uste dutenik, etapa guztietan. Nik uste dut antxetak oso interesgarria esan duela, gaztetan mundua jan nahi genuela, ezta? Eta egia da, eta ni holan sentitzen dut, eta ni aurreko agentzian lan egiten genuenean, normaltzate hartzen nituen gauzak, eta gaur guztiz ezinezkoak dira, ezta? Ez dakite gauean lan egitea, asteburuetan, ez dakit zenbat ordu, eta gaurko gaztek nik uste dut mundua ere jan nahi dutela, baina beste era batean, ezta? Bai, postetan erortzen zaie hori ez nuke esango, baina, klaro, nik egiten nuena, edo guk egiten genuena, gaur guztiz ezinezkoa da, eta 50 urtetik gora dauzkagunok, uste dut pizkanaka konturatzen ari garela beste era batean edo beste modu bat dagoela gauzak egiteko. Eta beste era batean ere kudeatu behar dugu, aldaketa hori. Egia da, guk egite ditugu elkarrizketa asko, eta ikusten dugu jende asko, urtean zehar jende pila bat ezagutzen dugu. Eta ikusten dugu hori, aldatzen dela, paradigma, gazteentzako hori, eskatzen dute, nik ikusten dudan aldaketa, hasieratik guk eskatzen genuena baino gehiago, eta gero asko eskatzen dira ere proiektuan. Proiektua iruditu behar zaie interesgarria. Eta haientzako proiektu interesgarri bat izatea ere ongi izatea bihurtzen da, ez? Pasio hori sentitzea edo oraindik ekarpenak egin ditzakezun, esaten zenuen zuk, ez? Ekarpenak egitea eta kontutan hartzea, zerbaiten parte hartzea sentitzea gustoko dute, eta hori haientzat ere ongi izatea da. Ez dute nahi zenbaki bat izan, normalean.
ez da horretan ez, baina eskatzen digute ere, gure nabaritzen duguna da, hori ordutegi aldetik ere malgutasun handia eskatzen digute, eta soldatak ere esperientzerekiko agian guk eskatzen genituenak baino askoz ere altuagoak proportzioan, ez? Orduan, hori kontutan eduki behar dugu ere erabakiak hartzen ditugun horiek, ez? Azkenean. Hori galdetu behar nizuen, osea, claro, eskaerak ere aldatzen doaz eta desberdintasuna daude, baina aldi berean ze alde egon daiteke edo ze abantaila izan ditzake enpresa handi batek ongizateari loturiko zenbait gauza eskaintzeko eta zein desabantaila, eta aldiz enpresa txiki batek zein abantaila eta zein desabantaila izan ditzake zenturetan. Bueno, nire kasuan esan dezaket bilankide enpresa handitik datozela, eta bueno, ezuk esan duzu, ezta? Agian enpresa horietan zenbaki bat sentitzen ziren, eta dinote pertsonak 30-32 urtekin, ezta? Eta bueno, segurazki enpresa handi gehienetan ez da lehentasun bat ongizatea bultzatzea ikuspuntu horretik, eta nik uste dute haientzat ere alde negatiboa dela, izan ere talentua pizkanaka galtzen hasi dira, ezta? Ezakizuek ere bat zatozen Miguelekin? Berak esan du, ez? Enpresa txiki batean pertsona bakoitzak garrantzi handia dauka. 4 pertsona bagara, garrantzia ez da 25% da, normalean gehiago, ez? Eta enpresa handietan hori, ez da horren beste nabaritzen. Eta horrela ere ematen dena, hau da, langileen esku nik hori jaso, orduan nik hori bueltan eman, ez? Normalean horrela ikusten da enpresa txikietan, ikusten dalako dagoen esfortzua atzean. Eta guk ere, gure enpresaren jabeak badauka izena, abizena, aurpegia, familia ezagutzen duzu dena, ez? Eta orduan, gauzak, ongizaterako gauzak martxan jartzerako orduan, errezagoa izan ohi da enpresa txikietan, errezagoa delako ere ikustez horrek daukan ekarpena, eragina bai. Eta enpresa handietan kostatzen da asko erabaki horiek hartzea, ze azkenean badaude akzionista batzuk normalean, eta galdu dute izena abizena, guk ere galdu dugu izena abizena langile moduan, eta askoetan gertatzen dena da, ematen dutenean zerbait, kostatzen da eskubide horiek ematea langileei, ze gero zaila da kentzea. Adibide bat kontatuko dizuet, enpresa baten egon ginen lanean, eta enpresa ertaina zenean, eman zieten urtebetetze eguna libre, denei, eta ez zegoen arazorik hasieran, baina gero jende gehiago sartu ala, eta ja enpresa handi bihurtuala, hasi izan jendea, esan izaizu, nire urtebetetze eguna oporraldian da, hortaz niri egun bat gehiago sordidazu, ez? Orduan, detaile moduan hasi zen hori, azkenean beharra bihurtzen da. Eta hortxe ja, kentzen diozu grazia edo freskotasuna ere, batzutan, ez dakit. Gure kasuan, orain dela 2 urte martxan jarri genuen 4 eguneko astea, hasiera batean froga piloto bat egin genuen, 3 hilabete pasata gero erabaki genuen betirako izango zela. Horretaz gain hainbat neurriak martxan jarri genituen edo jarri ditugu flexibilitatea eta ongizatea ere bultzatzeko, adibidez 2 egun bulegoan egiten dugu lan, baina beste 2 telelan egiten dugu, eta halako neurriak jartzea guretzat egia da era oso natural batean hartu ditugula, ez dakit nola izango zen enpresa handi batean, baina askotan esaten dudan bezala, halako neurriak martxan jartzeko garrantzitsuena da enpresa baten kultura, ezta? Orduan enpresa batean jerarkia oso handiak baldin badaude, prozesuak oso itxita daude, kontrol asko baldin badago, segurazki halako neurriak bultzatzea asko zailagoa izango da. Segurazki, baina adibidez, ez dakit, proiektu bat martxan jartzen aizean momentuan, edo lankideetako bat, agiz enpresa txiki baten, oporretan dagoenean, horre ere ongizate faktore horiek, ez dakit, igual enpresa handi baten, nolabait, gehiago erekatu daitezke, baina igual enpresa txiki baten, ez dakit, izan daiteke pixka zailagoa zentzu horretan? Izan lehike, niri pentsatzat beti olako
ideiak entzutian edo, beti etortzen jatzu ondo, azkenean inspirazio iturri bezala, ez? Etortzen jatzu, bitu ze enpresak baitzen da bien hau, edo, baina gero beti aplika oso zure realidadera, ez? Ze igual enpresa baten zuek aipatutako gauzak funtzionatzen daude, baina zu behiratu biozu beti zure lan taldean horrek funtzionauko zauen edo ez. Beti aukera bat emotian nire ustez da onena, ez? Ez esan ezetz hasieratik eta proba hau. Baina gehien bat ikusi biozu taldia zainik osatzen dauen, hori guretako positiboa izango zen edo ez, proba hau eta gero ikusi, ez? Nik ustot, gu ez gara oso enpresa handia, oso txikitsuak gara, eta beste ez goi ez urte asko besta batera, baina poliki-poliki eraikitzen gabitzen zerbait da. Eta nik uste da zela lan arau batzuk ez da zenak inun idatzita ez, baina ustot oso importanteak hemen adieraztia. Eta ongizate kultura bat edo sortzeko, badibez, hitz importante bada malgutasuna. Malgutasuna danok, eukitzea, alde bietatik, ez da? Danetatik, malgutasuna, tak! Zuan zela etorri ideia batzukin edo gauza batzukin buruan ez dakiz zer, baina gero gertatzen die ez usteko gauzak edo aldatu guri edo taldeak inditu ekarpenak eta aldaketak sortuko di, malgua izan ez, hori euki beti nire ustez oso ondo barneratuta. Gero, zaintza, gure badugu taldea zaindu oso importantia dela bai ongizateak lotuta dagoena. Taldea zaindu eta taldea mimatu, adibidez, ordutegian kontua oso garrantzitsua, igual ordu batetik aurrera ezin duzu gauzak eskatu, edo eskatu behar baduzu oso importantia izan bida. Taldea zaintzearen kontzeptua uste oso garrantzitsua dela. Naiz talde txiki, naiz talde handia izan, enpresa gigante bat izan edo funtzionarioak izan, ez jati inporta zein den kontzeptua edo non gabitzen berbetan ustot taldea mimatuta zein den behar dela, beti. Eta gero beste bat, eski baldin bagabitzitza egiten jendeak ekarpenak egiteko espazioak sortu behar ditugu, jendearen hori hasi ez dakizer, topau diogu lekua, ez? Azkenean gure egunerokotasunean gabiz korrika baten, alde batetik bestera, edo proiektuak gauzatzen, edo proiektuak espliketan osaltzen oda nadalakoa, baina bai topau bidie nire ustez espazioak gauza konpartiruteko. Alde batetik, konfiantza hori sortzeko edo gauzak ez, proiektuak esplikatzeko, igual nik dakit oso ondo zelan doien dana, baina igual beste batzuk ez horren beste, historikoki ez, daukagulako hainbat jakituria ja badekigunak, baina igual pertsona berri batek ez, esplikau eta hitz egiteko espazioak sortu behar die. Eta lan bilerak kendu eta egun batutan ekipua ezagutzeko, nik uste taldea ezagutzeko momentuak topa bidiela. Gure dugulako, gabitzelako esaten, gure dugula jendeak ekarpenak itxia, eta sortzia, eta izetia sistema bizi bat, ez? Orduan, nik uste hor inbidala, kriston esfortzua. Zuk esan duzu, Eider, taldea zaindu behar dela, ez da, edo mimatu behar dela, eta, ni guztiz ados nago, zerbitzu enpresetan edo enpresa txikietan ez daukagu teknologiarik, ordenagailu batzuk besterik ez, baina ez daukagu teknologiarik, ez daukagu patenterik, ez daukagu eraikin izugarria, orduan guk dauzkaguna da, dauzkaguna dira pertsonak, ez da? Eta azken finean, urtean amaieran helburuak lortzea ala ez, pertsonen menpe dago, orduan niretzat gakoa da, eta justu hori halako neurriak hartzea edo ongizatea bultzatzea, azken finean ona da langileentzat, baina enpresarentzat ere bai, ez da. Eta adibidez, ongizatean inditzak nik uste azkeneko urteetan geroz eta indar gehiago hartu duela zentzu baten, ez? Eta nik uste geroz eta gehiago dagoela denon ahotan, gainera pandemiaren ostean oraindik gehiago indartu da. Zein puntura arte enpresek eta entitateek erabiltzen dute kontzeptu hori marketing estrategia bezala, baina, saltzeko, baina igual erakartzeko ere bai. Nik uste dut, batzutan greenwashing edo pinkwashing eta olako hitzak ez asmatzen dianean, badago ere olako zerbait giza baliabide munduan eta batez ere ongizate munduan. Ezakitean branding, zuk igual ezagutzen duzu terminologianik baino beto ez, baina badago batzutan saltzen da etxetik kanpora irudi bat,
gero barnean langileek ez dutela horrela perzibitzen edo ez dutela horrela antzematen. Eta diferentzial hori ez baduzu laburtzen, azkenean ongizatea izan ordez gaizki izatea, ez? Sentierazten du. Nik uste dut egon behar dela oreka ematen duzun irudiaren artean eta barnean langileek jasotzen duten pertzepzioaren artean. Baina, bueno, igual, ez dakit, zuek badaukazu inguruan zer esenterik? Bueno, guri askotan galdetzen digute horretaz, ezta? Eta esaten digute, baina hori egiten duzuen marketinga egiteko, ze, Zuen lau eguneko asteagatik, baina gero beste neurriak ere martxan ditugu, adibidez, lankide bakoitzak fisioterapia edo nutrizioa edo jarduera fisiko bat egin dezake enpresaren kontuan, produktu elikagaien zesta bat jasotzen dugu hilabetero, hainbat bizikletaz edo... Gauza txikiak, baina... Bai, eta klaro esaten digute, hori marketinga da. Eta egia da, guk aprobetxatzen dugula, ezberdintasun bat eraikitzeko eta irudi bat emateko gure merkatura, ze azken finean gu saldu behar dugu, ezta? Baina gakoa da, horren atzean dagoena egia den, ala ez, gure kasuan egia da, eta nahiko arraroa izango zen gezurra izatea, izan ere gu azken finean 6 pertsona gara, Claro, nire lankidek esango luketen aizu, hori ez da egia. Eta gainera gut danok esparru batean egiten dugu lan eta saiatzen gara transparentzia ere bultzatzen. Orduan nahiko arraroa izango zen. Orduan marketinga baldin baden ala ez, nik uste dut ez duela garrantzirik beti egia baldin bada. Nik esan bena da, azten bada jendia enpresak edo erakundeak lan hitz egiten ongizateari buruz, ez dut uste txarra danik. De hecho, uste dut positiboa dela. Danok iten badugu irakurketa hori, ostras, ongizatea sustatutu behar dugu gure filosofia bezala, nik uste dut dela superpositibo. Izen alda marketinagatik, baina eske estruktura guztia hankaz gora jartzen badago eta barne hausnarketa bat sortzen bada eta derrepente danak ongizatea sortzen saiatzen baldin bagara, ez dute gizarteantzako kriston positiboa dela. Eta da lehen azuk ere esan dezula ez, igual orain generazio berriek igual eskatzen dutena edo ere horri oso lotuta egon daiteke. Eta berak esan duena ere kulturarekin lotuta dago, ez? Eta guk askotan ikusten dugu, ala jabea, ala enpresako kultura. Orduan, enpresaren jabea edo zuzendariak baldin badaude ongizaterekin konprometituak, erraz, hori da, baina ez badaude, txarto. Eta euskararekin adibidez gertatzen da berdina, ez? Konpromisoa dagoenean zuzendaritzatik edo jabetzatik euskara erabiltzeko lanean erabiltzen da, eta bestela ez da erabiltzen da. Hori ongizatearekin eta nik uste gauza pila batekin. Hori nabaritzen da, kulturala da. Baina kulturarena oso zaila da, zuk ondo dakizu. Asko zerezagoa da pertsonak aldatzea kultura baino. Eta kultura hori eraldatzea erronka oso handia da. Bai, oso. Ze puntura arte izan daiteke, hemendik aurrera datorren digitalizazioa, adimen artifiziala eta bar, abantaila bat ongizatea bermatu ahal izateko lan munduan, eta ze puntura arte desabantaila bat? Abantaila izan daiteke talentua eskuratzeko orduan, digitalizazioarekin eduki dezakezu norbait Txilen lanean edo Salamankan, zuretzako lanean agian, ez? Niretzako baita horrek badauka kontrapesu bat, eta da, galtzen duzu, lehen komentatu duzu zuk adibidez, badituzue pare bat egun bulegoan eta bi etxean, ez? Bulegoeko egun horiek, zuk esaten zuen ere, garrantzitsuak direla talde mami hori lantzeko, eta apreziatzeko norberaren diferentziak eta berdintasunak. Orduan, alde horretatik, abantailak eta desabantailak eduki ditzake, baina dena abantailak izatea gure esku dago, nik uste. Guretzat denak abantailak dira, egia esan. Azken finean
teknologia horiek ematen dizkigute aukerak produktibitatea handitzeko, gauzak hobe egiteko, gauzak azkarrago egiteko. Orduan erronka da ondo erabiltzea eta horretaz ere formakuntza bat jasotzea. Teknologiak erabalgarriak izan dadila eta ez moda bat besterik ez da. Eta adibidez, ezin du suposatu, ezakit, naiz eta gure lana erraztu parte baten, ezakit, ongizatean ere zailtasunak jarri alizatea digitalizazio prozesu horrek, ezakit, egin ditzakegun lan estiloan edo dena delakoetan. Ez da ere digitalizazioarekin usten ari gea jende asko kanpoan. Pentsatet igual zuk ikusten dezula seguranian, ez? Guk ikusten dugu enpresa askotan eta entitate publiko askotan gauzak aldatzen dira, jendea aldatzen da baino azkarrago. Orduan, espalin bat zaude aurretikan atzean geratzen zea segituan. Eta digitalizazioa hortan desabantegi izan da askorentzat. Ez dakit, guk hori ja gehiago herri mailan, herri mailan ja jende jubilagoakin eta indugun ikusten duzu, dabilela olako bretxa bat zabaltzen eta jendea kanpoan geratzen eta gainera horre formazioa behar da konstantea. Eta administrazio publikoakin dagoen harreman digital hori alde batetik oso positiboa da, hezkuntzan, gu ja hasi gara azkenean horrela, eta orduan guretako garrantzitsua da oin diru laguntzak edo ez dakize lizitazio edo danadalakoa entregetia online, baina jubilatuen elkarteko kide batentzako hori da mundu bat. Orduan horrez badau kapazitazio bat edo laguntza bat, jende asko eta elkarte sozial asko geratzen diatzean. Hor, nik uste dut buelta bat emon bihakola. Da nahi. Ados. Pixka bat, solasaldia bukatzen juteko eskatu nahi dizuet bakoitzari azpimarratzeko zer uste duzuen izan dela esanguratsua gaurko solasalditik edo ze titularrekin geldituko zinatekete eta ze erronka ditu ongizateari lotuta etorkizunera begira. Nahi ditugun guztiak. Izan daitezke, nik uste dut baditugula erronkak oraingoan, gaur egun, adibidez, arazo asko dukitzen zenbait langile inkorporatzeko lan mundura ez daudelako perfila aproposak, eta mantentzeko orduan ere zaila izaten eta mantentze horretan ongizateak dauka ikaragarrizko pixua. Pertsona bat ondo badago toki batean, eta posik eta lasai, berarentzako lasaitasuna dena edo ongizate izango ditzakena dana jasotzen badu bere inguruak, ez da mugituko normalean. Eta erronka hori eukiko dugu mantentzen, bebai. Izan bada jasangarria ere urteetan zehar, ez? Eta hori, beti jaipa hor mantendu beharreko genuke. Nik uste dut, azken bolaetan ikusi dugula osasun mentalarekin dauden lotuta arazoek gora egin dutela. Hori albiste txarra da gizarte osoarentzat baita enpresentzat ere bai, ezta. Orduan, nire ustetan, ongizatea lanean lehentasun bat izan beharko zen, ez dakit, formakuntza bezala, edo inguru giroarekin dauden gauzak bezala, edo segurtasun lanean bezala, eta bar, ezta. Orduan, nik uste dut erronka garrantzitsuena da, hori mahai gainean jartzea, pixkanaka uste dut lortzen ari dela, eta gero hortik aurrera aztertzea nola eraman dezakegun aurrera. Erronka eskatu izut, baina titularra ere bai. Ezaztu, nahi erronka erantzun eta gero titularra. Nik erronka moduan, gure realidadetik zer ikusten dugun, enpresei gogoraraztea, eta administrazio publikoari bai, baina enpresetan egiten dugu gehien bat lan, oso horren garrantzitsua daukiela gizartean. Eta oin langile pertsona asko jubilatzeko prozesuan dauz baby boomer honek, ez? Orduan, hor ze gertatzen da enpresetan, zer erronkak dituzte enpresak. Alde batetik, jende asko joango da orain, jubilatzen ez, eta alde batetik ze perfile ekarriko dozun, edo zelan kudeatu behar dozun hori, horre enpresa askok lan potolo bat daukie, hausnarketa importante bat itxeko.
Eta beste alde batetik, zelan gestionoa, zelan kudeatu behar duzu itxiera hori, ez? Segatik, oin arte, eta antxetako zondo esan dago, hasiera baten, ontxe jubilatzen dien perfil horretako pertsonak, igual hasi ziren lanian, oin dela 35-40 urte enpresa berdinean. Eta igual oin, esan dugunez, gauzak aldatzen doiaz, Baina, egon bazara inbeste urte, enpresa baten lanean, zuk eruten duzun edo daukotzun ezagutza, da oso erabilgarria, edo oso garrantzitsua. Hor, enpresak nik uste dut eta erakundeak eta inbidabiera hausnarketa bat zelan kudeatu ezagutza hori. Alde batetik, zelan itxi prozesu horrek, etorri bidan pertsona zelan formatu, baina hor hainbat prozesu dauz, gehien bat onura asko enpresentzako edo erakundeentzako dielako alde batetik, minimizatu aldielako jubilaziorako erronka asko, gatazka asko, jendeak mute bautaldalako egon azkenengo egunera arte, gehien bat ezagutzaren transmisioa oso garrantzitsua dela hori ondaldalako kudeatu, eta bestalde batetik, zure langileak die ongizateari buruz hitz egiten gabiz, zaindu dituzu azkenengo momentura arte, ez? Eta orduan emo jozu lan prozesuari itxiera borobil bat. Nik uste dute enpresakoin erronka, hainbat erronka dauz, nahi beste, baina hau nik uste dut oso ikusgarrixa dela eta gainera eski gertatzen ari da. Titularra laburbiltzeko nola laburbilduko zenukete, edo zeideia azpimarratu nahiko zenukete? Nik uste dut ongizatearen pertzepzioa oso pertsonala dela, eta egon bar gara beti adi ez, ia hori asetu daiteke nolabait. Nik hori izango nuke, norberarekiko begiratu behar dugula. Nik uste dut langile libre osatuta enpresa bat asko hobeagoa dela. Eta hau lotuta dago ongizatearekin, beraz, pentsatzen dut lehentasuna izan behar dela gizarte osoan entzat, baita enpresentzat ere bai. Nik uste dela jarrera kontua. Titularra izango zela jarrera kontua. Entzuteko, sentitzeko eta aldaketak itxeko prest zauz, edo ez. Baldin bazauz, ongizate horretan sortzen hasiko zara ez, eta ez bazauz, ez dakit. Ez dakit bideo honetik esabitzen. Oso ondo, eskerrik asko berriro ere hiruoi parte hartzagatik, eskerrik asko zuei ere solasaldia ikusteagatik, espero dugu gozatu izana.